Eta zer da gehixen gustatzen datzuna, txirrindularitzatik? Bueno, gauza asko, baina adibidez gustatzen zaidan gauza bat da, Tigogrosean dagoen giroa guztien artean, hori errepidea egia da asko gustatzen zaidala ere, baina giroa ez da berdina, eta Tigogrosean daukagun giroa guztien artean zago parekorik. Eta, bueno, ja, Belgikara joten bazara, eta... Egon da zauz? Bai, duela 3 urte egon nintzen, justo Gabonetan, Ni Gabonetan... Egon ziren Vanderpool, Banaet, Pitcock, hirurak zeuden bai. Gabere, Zolder eta Diegem. Ni beranduago fanitzen, Erasmusi. Guk ikusi genunan bere zen. Osea, giroa esan dezunean, ni neangoen giroa bai hona izan zela, baina lasterketa ostekoa. Ni otzaian joan nintzen, eta egin nuena da, errepideko lasterketak bai, ziklokros bukaerakoa Bruselasekoa da azkena, Bruselasekoa eta mundiala ikusi nahan, Bergeiden, baina eta gero aurten ez, aurreko urtean, buelta nintzen, Namurrekoa ikusi nahan. Baina honeiz Pari Ruben ere. Bai. Esaten duena, una friki. Joan ginen kotxez, ostiral batan, eta bueltatu ginen igandean del tirón. Eta 2 segunduz ikusteko txirrendulariak. Bai, bueno, gauza hona izan zen, pasatzen zirela, egon ginen Carrefour del Labre. Ni justo behor ikusi nahi. Eta bazeunen kategoria guztiak ikusi genituen juniorrak, neskak... Bai, justo aurten gainera jarri dute egun berian nesken lasterketa eta mutiena eta ikusteko betotxo, baina, claro, nik egin beritzen egun baten belodromora neskak ikusteko, ez dagoela gaizki hori, bai, bentsat belodromoan ikuste itxuzu batzuk eta besteak adukinean. Bueno, ni aurreko, larun batean joan ginen ikustera Arenberg, egon ginen belodromoan, eta, bueno, badago Amurrion, Frantziako mutil bat, daukala familia Amurrion, eta orain dagoela hemen lehiatzen. Eta joan ginen bere etxera. Eta bere aitak oso ondo ezagutzen du guzti hori. Eta Belgikan zuen lasterketa bat, eta lasterketa maitu bezen pronto joan ginen Kapelmurrera, Odkoaren montera, frikiz, bendia friki total. Bai. Ni egon naiz, baina ez frikismoaren gati, baizik zegoelako festaz, txirindularia pasatzen zirelako, eta jazta. Bani frikismoaren gati, bai. Ez da git, pena igual ez da git, claro, operazioen aurretik itxasen, egin zenune adukinen gainetik pasatu zinen. Ez. Hori igual asko horreago. Igual horre zeukezun gaitz dana zuzenduko zen horre Arenberg pasatuta horre... Ikusten zenituen martxakoak bapatean superazkar saltzen Arenbergen eta bapatean heltzen ziren pizkat horreago eta paron total. Bertan egon behar zaiz ikusteko ze errepidean hori. Bai, eta penditza eta badirudi ikusten duzu telebistan eta badirudi badela. Asfaltoan doia zela gainera. Exagera, Eta, bueno, 2 modalitate egin dituzuzuk, ziklokrosa errepidea, zein duzu nahiago? Aita, galera hori zan. Bueno, listo. Ez geroko jolasetako galera bat. Bat edo bestea, biak dira zaila. Bueno, biak gustatzen zaizkit, uste dut errepidea pizkatu bere manal zaidala, edo, teknikoki bai ikusten naizelako ez naizela hain abila, beste batzuk ez da hain abila, baina Zigorozak duena da, hori, dugun giroa guztien artean, eta horrek asko maten dio Zigorozari bai. Orduan, ezin dute erabaki. Ez, bada, jolas bat dugu bukaera, gurasoetako bat aukeratzea bezala, da galdera hori da. Ziklokrosa errepide txirrindularitza batekin geratzeko eta jakin bestean ezin duzula dituko. Korritu? Bagean errepidea, oraintze bertan Zigorroza ez dela olimpikoa eta aukera gehiago daude errepidean eta gian horregatik. Baina ni argi daukat taldeek onartzen duten
onartzen ez duten momentu arte ni beti ingo dut ziklokrosa, bai. Osea, azkenan ikusten ari gara profesional mailan badaudela txirrindulariak bi gauzak egin ahal dituztenak, orduan, ez dut ulertzen adibidez junior mailan dauden batzuk pasatzen kadetetik junior mailara pasatzen dira eta esaten dutela ziklokrosa utziko dut errepidea prestatzeko. Ezu, bagaude ikusten profesionalak bi gauzak egiten, orduan badago modua bi gauzak egiteko.